Sio zaini oizen nahi den naizo. Hauxe Mikel Laboa, honakoak bere lekeitio ospetsuak, ez dugu inoiz ahaztuko. 1934 urtean jaio zen Laboa Donostiako Alde Zaharrean, baina haurtzaroa Lekeition pasatu zuen. Medikuntza ikasiarren musikak gidatu zuen bere bizitza. Ez do Kamairu kultur taldeko sortzailea, 60ko hamarkadan eta 80 kidea. 17 disko grabatu zituen, azkena Xoriek 17, 2005 urteko abenduan atera zen. Azken aurrekoa zela zioen orduan Laboak. Inoez eta azkenekoa esatea da, ez dakit ingoten gehiago, baina azken aurrekoa. Kantagintza berriaren aita, euskal musikaren totema, maisua, era guztietara izendatu dute kantaria. Kanturik ezagunenekin 2003 urtean kaleratu zuen 62 bilduma, Txoriak txori, Aika mutil eta Laboaren beste hainbat kanta ia himno bilakatu dira. Aika mutil jeikia di, zurik baden miradi, baina usia sua bada gurga. Donostian Bob Dylanekin batera iaz bakearen alde eman zuen kontzertuan ikusi genuen azken aldiz oholtza gainean. Victoria Eugenia antzokiaren inaugurazio emanaldietan ere abestekoa zen, ezinezkoa izan da. Egin dezala egan lasai, ez dugu eta inoiz ahaztuko. Egin dut hitzezko kaiola bat bertan Mikel Laboa harrapatzeko, baina begiratu barrura eta ez dut ikusten. Iez, egin dit, seguru asko, egan. Sabe Dios si volveré a la tierra donde nací. Sabe Dios si volveré a la tierra donde